saion zertako kapazak ginen. Eta ez agit ikusi zuen kulturzaste egin duen agerraldin. Baina bai, kanporaketan txapelketa bea baitu genuen bezala, finala irabazteko xedez, finalistak baituko ditugu. Banan. Beraz, hasiko gara. Primera sartu aldapan gora, martxa atras maldan bera, eta arkaitzek ez zuen izan hor frenatzeko aukera. Eramantzazu tximist gaixoa behingoz sakrifikatzera, edo bestela desgaitasunan elkarte hoitan batera. Berak usten du dogi ez daila hiruan katara dela, txakurra dugu errena eta jabea berriz motela. Eta gizarte zerbitzu hauek egiten duten bezala, foru aldundik kenduko dio txakur gaixoan tutela. Tximistek etzun ondo aukeratu, ordua eta lekua, ta ironikoki arkaitzek tximist bai olaz, bai zuen izenpetua, ta xelebrean nola badegun txakurzalea morratua, hau izango da gure baiketa, ta tximisten mendekua. Betaurreko ipe soinean, zer egin dizute hilean, horrela ezingo zera, gero sartu zarretxean, betorze itxusia zean. Zarretxea aipatuta, zarretxea aipatuta, beto dago sartuta, eta bere seme alabek ez dute sentitzen kulpa, otrotaraino dituta. Holtza ezin du laga, beira bere prostatara. Betatu behar zaituzte martxoan bertxotik jada, zaharregia baizara. Txapelak aspantzatu la txarra, así que Mikel Ituren higiene kontuz, aspaldi ez dut aditzen, aspalditxotik komunaldean, ez da intrebe ibiltzen. Naizin bertara bultza, ez du zapaltzen dutxa, horretaz testigu nintzen. Ea gaurako atxarengatik ahoa duen garbitzen, ea gaurako atxarengatik ahoa duen garbitzen. Hemendik jada ikusten dira 10 bat zikin aztarna,
Badakigunez berak ez dula metrosexualan fama. Bere izenez mitu, 6 infekzio ditu, bere azalean barna. Egunean behin dutxau behar da, entzun behin amak esana. Egunean behin dutxau behar da, entzun behin amak esana. Irudikatzet nere buruan bere hiletan eskela, eta jartzen du zabor artean nolabait ilegin zela. Bere ondoan eta suertez behintzet arteka, bota izana dut pela. Jakin zazu ematen dona, baino txurigoa dela. Jakin zazu ematen dona, baino txurigoa dela. Eta bain, dano batea, Miguelito dedikatzeko. Xalala, xalala, riki, riki, xalala, xalala. Dutxan dardaraka, Mikeliturekin. Harto esponja, ta xaboitu, burua guzti. Ez dakit letroa, gehiago beraz, esei zaitezke aski. Irakaskuntzan dagola jone, txibatazoa jasoa. Ni bezelago nerabekin pasaz egun osoa. Gaurko saioa ez da izango beretzako erosoa. Umetxoak emango bai dio berari errepasoa. Burua jada beroa dauka, jarriko diogu ero. Zer ridikulo gure parean horrela galdu ezkero. Zure ikaslen antza dauketa, kupidaik etzan espero. Abixatuta zaudete eta ez egin negarri gero. Aldeantziz, bale, joren abiernen zatziejon, eta abiernen aionen zat, konfonen. Txibatazoa gaizki, bale, huevo gaizki. Ogibide ona dauka, ikerketetan bera datre, alboko eizaunka. Honek irrikitan nauka, gaurkoan aukera dauta, ikertu zazu nola galtzen den xelebren aurka. Ikertu zazu nola galtzen den xelebren aurka. Eta aurreko saioan, bere bertso arraioan. Nei esaidazu komentarioi norakazioan. Itza azkar du ahoan, ta dago gure alboan,
Xelebre hitza oso sensible daukazu mokoan. Xelebre hitza oso sensible daukazu mokoan. Bueno, honek kolabora hoitea. Honek kolabora hoitea, bakarrik etorrian. Nola gauze den bertsoen hezkuntza, beraz irakastea behar luke funtsa. Honek aski galdua dauga ez do herri mantzuntza. Edukiz pobrea da, edukiz utxa dugu, edukiz pobre, zure eduki hau eduki ez utxa, zeren ez du hitz egiten bertsoan hizkuntza. Zumarragan atera daitezke izarrak, batzu dituzte bertsolari garrak, baina pasa dituzte limiteen garrak. Erakusten baitie hauei ganezarrak, irakasle txarrakin atako etxarrak. Ez inoiz pentsa bidea amaitu da, ez inoiz pentsa azken baiketa da. Epaile grisek ez dute ilundu behar, Xelebrearen txapel handia bihar. Helduko dela eguna eta ordua, gau ez entzungo da gure doinua. Final handia Zearekin batera, Xelebrearen oioa entzungo da. Finala nahi! Gora baikena xelebrista! Zerreskatzen du herriak, final handia! Zerreskatzen du herriak, final handia! Zerreskatzen du herriak,